Gero abestuko dugu Zoriona zuri? Ez duzu nahi? Baina zergatik gitarrarekin eta abesten badegu gitarrari gabe? Bizkotxoak aterako ditugu eta abestuko dugu Zoriona zuri gitarrari gabe, bale? Gitarrari gabe. Gitarra beldurra ematezu? Ai, lasai. Abestuko dugu Zoriona zuri baina gitarrari gabe, bale? Bale, bera. Zuek, bale? Venga, a ver, 1, 2 eta 3. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak jon, zorionak beti. Berriz txaloka! Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak jon, zorionak beti. Txalo! Txalo beroa, venga, hola! Norri! A ver, Arian, eseri, Mai, eseri. Bárbara, eseri. Pentsatzen